Arratxalde bide honetan, Nafarroako selektitateko 2000 eta mazazpi 2000 urteko ekaineko deialdiko B-iru hariketa egingo dugu. Hariketa honetan, hau eskatzen digu. Funtzio bat eman da, kosinupi isa, errokubiko isa berriru, ken karratu, ken bat funtzio frogatzeko esiztitzen dela alfa bat non bere derivatua, non barkatu, bere balioa minus iru zati bi izango den. Ariketa hau bi modutara egingo dugu. Lehenik nik erabiliko nuken modua eta beste nikan beste bide bat, e, horrela errepasatuko dugulako beste teorema bat. Funtzionen itxura ez da politia. Berez, esaten genuen, agian komenigarria izango zela lagrantxera biltza, baina lagrantxek ziurtatzen diguna, da hemen aldamen batean jartze badet, existituko dela f prima alfa non FB ken f A zati b kena izango den. Kasu honetan, aztertu behar duguna, aldiz ez da f prima, da FA Beraz, lagrantxek ez da rolek ez digu balio. Behi estras, maksimo eta minimoetarako bideratuta dago, beraz beste bi aukerak erabilditzazkegu. Agian errexena ikusteko, kasu honetan, darbuks izango zen. Beraz, darbusekin hasiko gara. Gero, bolzanorekin ikusiko dugu nola egiten den eta horrela bi teoremak errepasatuko ditu. Zer eskatzen digu darbusek? Darbusek eskatzen digu F jarraia izan behar duela tarte itxian, hau da, bi irun. Baina ikusten dugu hori bere alakoa dela, ze polinomio baten errokubikoa kubikoa B da jarraia, eta kosinu pi isa beti izango da jarraia. Beraz, bien arteko konposaketa eta jarraitu izango da. Beraz, bereziki jarraia izango da biru tarte itxia. Kasu honetan, darbuks aplikatzeko nahikoa datu dauzkagu horiekin. Ze kasu honetan derivatu zer den, ez digu asola gukaztertu behar dugun funtzioa delako zuzenean. Baina ere, konprobatu nahiko bagenuke beste ariketa batean erabilializateko, kosinuaren derivatua minus sinu izango da, eta arazoa hemen izango dugu. Ze kosinuaren derivatua, hau berreketa moduan jartze balin badugu, batzat zati geldituko da, eta hori badu nio txikia derivatzerakoan, izendatza pasako litzateke. Eta beraz konprobatu beharko genuke, ea isaberriruken bi isakarratuken bat, berdin zero egiten den bait baina esan dugun bezala. Kasu honetan ez dugu behar, zuzenean F e aztertu behar dugulako. Ondorioz, darbusek zer esaten digu? Irudia egiten badugu, hau izango genuk, hau funtzioa, hemen A puntuaren irudia, hemen B puntuaren irudia, hauek eta hauek. Ba, tarte horretan dauden puntu guztiak, balio guztiak esistituko direla. Beraz, guk egin behar dugun hori da, muturretako balioa kalkulatu. Zenbat da FB? FB izango da kosinu BPI bider errokubikoa kubikoa, bi berriru sortzi, bi bider bi, bi berbi lau, sortzi, sortziken sortzi, zero, beraz hemen barroan minus bat geldituko zeu. Kosinu BP bat da, bat bider erro kubikoa minus batena minus bat, ondorioz bat bider minus bat, minus bat. Eta besta aldetikan F iru, izango da kosinu irupi, bider erro kubikoa iru berriru bederatzi, iru berriru geita zazpi barkatu, geita zazpi ken hemen ken bat. Hone denak minus sortzi maten du, eta minus sortziren erro kubikoa minus bidela badakigu. Kosinu irupi Barkatu honek sortzi ematen du, ez minus sortzi, beraz honen errokubikoa bi izango da. Kosinu irupi izango da minus bat, minus bat bider bi, berdin minus bi. Ondorio ze ziurtatu dugu? F2 eta F2 daude, e, balioen artean dauden puntu guztiak esistitzen direla. Hau da, F2 izango da minus bat, izango dela handiago f alfa, eta izango dela hau handiago aldi berean minus bi baino, dela f -iru. Muturretako balio guztiak existitzen direlako. Beraz, bereziki existituko da alfa bat, barne bi iru, non f alfa, izango den minus iru zati bi. Ze minus iru da bat koma bost, minus bat koma bost, eta minus bat koma bost, minus bat, eta minus bit tarten artean egongo da. Beraz honekin, darbuksen metodoa amaitutzat joko genuke. Beste modu bat ere ikusiko dugu nola kalkulatu ariketau. E, adibide hau horrelako adibideren bat klasean egin genuen ebaita. Eta egiten genuena da, onako funtzioa definitzea da. Beste hemen ikus dezakegu, bi funtzio dauzkagu alde batetikan fi xa eta hemen dikan funtzio konstantea, minus iruzatibi. zati bi. Beraz, definituko dugu irugarrengo funtzio bat gi xa deituko dioguna, non gi izango den fi xa gehi zati bi. Egin behar dugulako, besta dibidatotan ikusi dugun bezala, bien arteko kenketa. Zein daunen helburua? Honen helburua da geixa funtzioari bolzano aplikatzea, horrela bolzanok esaten digu existitzen dela alfa tarte horretan bi hiru tarte irekian non g alfa berdin 0 den. Baina g alfa berdin 0 balin bada definizioz f isa, barkatu f alfa gehi iruzati bi 0 izango da eta ondorioz frogatuko nuke f alfa minus iru izango litzatekela. Beraz, erregen godu behin pauso hau egin dugula, konprobatuko dugu honek bolzanoren baldintzak betetzen dituen. Bolzano zer esaten du, G jarraia izan behar duela. G jarraia izateko e, gu behar dugun tartean, F izan behar du jarraia. Baina, aurre, e, erabiltzerakoan ikusi dugu funtzio hau jarraitua dela. Beraz, G jarraia. Eta muturretako balioen zeinuak alderantzizkoak izan behar dute, hau da mutur batean minus eta bestean plus, edo plus eta minus. Beraz, Gb, 2 guretzako kasu honetan izango da, leheno kalkulatu dugu minus bat zela, beraz kasu honetan minus bat gehi iruzati eta hau izango da erdia dela positiboa, eta beste aldetikan G2 izango dela F2 leheno ikusi dugula minus bi balio duela, gehi iru zati bi. Kasu honetan, minus erdi. Dela negatio. Beraz, zeinu aldaketa dugunez, bolzanok ziurtatzen digu, ez dela alfa bit iru tartirekian, non bere irudia 0 den, eta ondorioz f alfa gehi iru berdin 0, edo f alfa minus iruzatibi izango den. Honekin ariketa amaitutzat joko du.